ointoki bat. Ondorioz, kopat bat apurtu zen. Zelako mina. Elefantearen lepokoa teilatu gainean geratu da. Ara, ze lepoko polita niretzako hartuko dut. Zuge, eman lepoko hori! Ez, nik topatu dut. Orduan kenduko dizu. Lepokoarekin gelditzea lortu dut. Japa! Zer gertatu da? Non dago lepokoa? Ez du lepokoa lortu. Kaka zarra! Zugeren adarrikatua! Guazen hemendik! That's off! I shouldn't have those artichoke poppers.